Arratsaldeon ikusentzule danoi, hemen gauz atzalde baten geixau txorieneko sukaldian, eta gaur be, errezeta politx eta exotiko bi ekartzen dotzuegu, ze ez dakit, faltan botatzen dugun igual oporrak edo, baina bueno, ekarri itxuegu gure oporretako errezeta bi. Nik ekarri dut bakaiaua koko arrosarekin. Eta, arrosa ez dugu kokuakin itxen, baizik eta aromatizauta bakarrik egon da. Zelan inbidugu hau? Azteko tipula, tomatia eta berakatza pusketa txikitan zatitxu eta sartakin batian zu motelian kozinatuko gorritu arte. Bitartean kasola baten lata bat koko esne bota, zu bizixan jarri eta 20 minutuz urritxu, egurrezko koiara batekin mugitxuz, atar arte holan kafe koloreko bola txiki batzuk. Horrei deitzen jako titote. Gero gurina eta panela kasolara gehitxu, nahaztu eta arroza bota eta 18-22 minutuz egosi, ura edo koko esneakin. Bitartean, barazkisak dausen sartakinean, koko esne lata beste bat gehitxu eta jengibre birrindua eta arraina. Zerbitzatu gero arroza oinarri bezala, arraina eta bere saltsa gainetik. Eta bukatzeko be, gehitxuko ditugu, honek, platano frigitsuak edo honek. Etxian be, inleike, honei patakon deitzen jako, banana frigituai, baina nik poltzakoak erosi ditut, denda latinoren baten. Hoi zer di, baina banana arra, ez? Bai, da banana arra. Baina fin emoztuta. Hori da, oindala azte bat ingauen olan ceviche bat, ceviche harina, honeikin ikusi zeike txoriene gure webgunean, ikusi zeike hori, eta kasu indotzut, zigor, ze esan soztasun, hemen ibiltzen direla hola narrato itxuak eta zenik berez, hau banania bakarrik biadot platera apaintzeko, eta biar ditut 4 edo 5 ale. Baina ekarri dut poltzia, badazpada, hemen urritu iten da, bai, konturatu naz, fokoen beroakin eta lurrundu iten da dana, murriztu eta txiki, holako errezetak normalean. Holako poltza handi bat ekarri dut eta behitxu. Nik orde atzo jarri nuen hor tofu zati bat, eta tofu zatiak hor jarraitu zuen, errezetak guztian zehar, eta gero jantzuten. Hori gezurra da, ze tofua, gero jantzaren. Ze tofua oso goxua geratu zen, atzoko programian, aldo zube bai, ITB nahieran ikusi, eta hor egongo gara. Beraz, hasiko gara errezetiakin. Venga, Patri. Orduan, hasiko gara, gure sufritua itxen, tipula, berakatza, eta tomatiakin. Eta errezeta hau, Patri, nondik ekarri oso, nondik ere. Kombinazioa onartu behar duzuen eko berezia dala. Bai. Berez, errezetia ikasi nauen Kolombian, ze, ja ez dakiz zenbat aldiz esan dute, baina Kolombian egonaz uda honetan, bai, ez da, sorpresia. Kolombian egonaz urte honetan, eta beti, bidaiatzen dutenien gustatzen jat, hango herrialdeko sukaldaritza ikastaro bat eitxia. Ze, ezkenien, zuketanik badakigu, ez eta txorienen badakigu, bidaiatzia, etxetik behen leikela, holan, hango herrialdetako, errezeta berezisek prestatzen. Berez, hori, gustatzen gatik ikastea gero etxera bueltan eta praktikatzeko. Eta punta nintzen, Cartagena de India zen dauen, sukaldaritza ikastaro baten, eta hau ikasi nauen, baina txelba arrainakin, pargo deitzen den arrain horrekin. Baina, nik bakaiagoa gehitu dotzat errezetaiz, hemen guaitxeko, abalan apurat mixa. Berez, errezeta kolombianua da. Eta asko, ezaguna da, esan dezagun, bertako errezeta tradizionaletako bat? Oso ohikua da, koko arroza, eta gero arrainakin eta patata frigitxukin da ensaladakin zerbizatzia. Baina arraina egoten da frigituta. Eta hau da apur bat berzio, ez dakit, dotori haua, holan arraina saltxan jartzen duguna. Bai, hobeto ingo dugu. Orduan, han erakutzi sostien, baina ara joaten bezare, jatetxietara atarakotzue arraina frigituta. Oso frigituta. Bai, egia, hori nik uste mundu guztia, Euskalduno kanpora ateatzen garenean, normalean, guretzako arraia beti egoten da gehiagin, ez? Guk hemen ohitura daukagu arraia gutxiago egin da jatekoa, bere puntuan, eta hemendik kanpora, arraia jaten dute eginda ez, oso eginda. Hori, hemen Portugalen da egon bazaret ere, Portugalen arraia oso ondo prestatzen dute, baina aukeran guretzako gehi eginda, eta ez da bakarrik arraiarekin.
behitu okelarekin, ez? Gu txuleta nola jaten dugun, eta askorentzako okela holan jatea ezinezko iruditzen zai, ez? Ia gordinik, ez? Ondo, hori da. Eta arraiakin berdina gertatzen da, guk arraia gutxi eginda jaten dugu. Bueno, gutxi eginda, puntuan eginda, baina batzuk benetan egin frijitu egiten dute, erabat, lehortu arte, ez? Eta gero turismoa aipatu zuen hortan, ez turismo motak. Guri, sukaldea gustatzen zaigu jutea tokietara, hango jatetxea bizitatzea, hango merkatuak, hango janari dendak eta zer prestatzen dan da zer egiten dan jakiteko. Baina badago beste jende bat, oportan nahi duena, juten danean bakarrik nahi duela da, atzeden hartu, lasai egon, berdin zaio zer jaten duen, juten direla horrelako kate multinacional handi horietara jatera, eta nahi dute, ez dute burua jan nahi bilatzailean, ze jatetxe da hemengoa, edo hemengo janari egiten duen tipikoa, ez. Ez dute hortan, beraientzako denbora galtzea da, orduan, beraien dute bakarrik elikatu, tripa bete, ez? Eta nik ez dut turismoen zati bat badala, ez? Nonbaitera juten zaenean, bertako tokiak ikusi, bertako kultura ezagutu, eta kulturaren barruan, nik uste dut nahi eta nahizkoa dela gastronomia, gastronomiak asko esaten digu toki batetaz, ez? Ezkenean da, Euskadira etortzen moruan da... Eta Euskadien dana erlazionatzen da agian gastronomiarekin, ez? Gehiago ere badaukagula baita ere. Gehiago badaukagu, baina azkenean bada, ona etortzia moruan da ez dakit, pasta eta pizza jatia, astelenetik domaikara, ez? Hori pekatua da, azkenean bertako gastronomia probatzea beti ondo egoten da. Orduan, zertakinen jarri dugu tipula, ontxe gehitxuko tomatia, 3 tomatetxo, eta joango gara erretzen berakatzekin batera gutxinaka. Oso, ondo. Eta kasola honetan, bitartean, jarrikot koko esnia. Koko esnia, hemen, ontzixan datorrena. Bale, hau latako osatzen dut. Hori da, zako salatain daben. Eta hau joango da gutxinaka joango gara noixian behin egurrezko koiara batekin bueltak ematen, murriztu arte, 20 minututan, datarako diolan bolatxo txikitxo batzuk, marroiak, eta horrei titote deitzen jako da, kolombiar karamelo antzeko bat. Eta orduan hori bihar dugu, gero gure arrozan oinarri itxeko, ze arroza atalatzen da txurixa ez, marroia. Bihar dau, kokuan, azukria, gero gehitzukotzau panelia, gehitzukotzau gurina, eta gozua da. Ez da gazixa, ikusiko zuzerako kombinazioa da. Kombinazioa da gazi eta gozuan arteko, ez? Hori da. Nik indaukat, arroza eta koko aipatu duzun ondan, arroz esnea, gure arroz esnea, behi esnearekin inbarrean, koko esnearekin egiten duzu, eta benetan gozoa geratzen da, eta badauka ikutu olako tropikala, ez? Eta txorienen egin izan du ditugu esne torradak, hauek ogizkoak, briotxo giarekin, eta esne gaina eta esnearekin busti beharrean, koko esnearekin bustitzen duzu, eta geratzen da, bikaina, lima pixka bat gainetik botatzen diozu, eta ikutu ezberdin ematen dio... Eta mango satitxo batzukin ja. Tailandian zu egonda zauzela, itxen daue mango sticky rice, deitzen den plater bat. Ingen duen hemen txorienen. Ez que txorienen danetatik da. Guzen bat errezeta inditugu. Askotan pentseta doze, txorieni darama 8 urte. 2000 eta piko errezeta euskadala ordena, ero gehiago. 2000 baino gehiago. Beraz, ez gehiago. Ez dakit bururetzen gatzuen zuei errezetarik, baina askotan ez daukau kreatibidadea be... Idatzi gure imeiera, bidali proposamenak, mesedez. Bai, zebila ditugu. Baitu, nik arroz esnia, inauen azkenengo aldiz ez, baina badaukat olan anekdota bat, ez dakit, interesgarrixa dana, Kenian inauen arroz esnia. Ze bertan joan nintzen, bolondrez bezala, holan esperientzia bat bizitzera. Eta bertan, esan zoztien, sukaldatu edo kozinatu olako zure etxeko zehozer. Eta bertan zauzkien osagai oso basikuak. Eta sukaldia be, zan zua, itxen zabien lurrian, eta hor bi ontzi, da ez zaukin sartakinik igual, patata tortilla iteko edo olako zehoze. Orduan bi ontzikin eta zauzen osagaisekin, nik esan ingot pisto bat, zen beti aurkitzuzik kuiatxoa, tomatia, tipula eta berakatza. Hori mundu guztian dago. Mundu guztixan. Eta gero, inauen arroz esnia. Arroza esnia, kanela eta azukria be, edo zein lekutan aurkitzuleik, eta inauen holan bierrezta basiko. Eta bukatu nitxunian, hasi zien
bixak batera jaten. Nastu inzituzten? Plater berdinean, piztua. Eta gero, arroz esnia, lazizien, holan, mugitzen da jaten, arroznia piztuekin, eta gainean esaten zoztien, hau, goxua dau, zure txeko sukaldia oso ona da, ez? Euskal jana zelako ona da lanik esaten, zelako lotzia benetan. Zelako representazioa. Bueno, agian hanka zerbait berri asmatu duzuetan, egiten dute ez dakit, norbait aberazten da. Ontxe esaten dauenean, ingo Euskal afari bat, eta hori itxen dago, eta niri esker da. Ez nire erruz, niri esker. Arroz ez nepistoa. Hori izto ingo txorienen. Bueno, esatik ez. Zu probatu zen duen? Kombinazioa? Kombinazioa ez, nik nahi xau izan nauen, lehengo piztua, eta gero postre bezala, arroz esnia. Gu gudan txiloe batean garratu genuen, keniatar batzu gaina, keniatarra ziren baita, prestatu genien marmitakoa, eta lehen hemen eskura datoz, aipatu ditugun bi gauza. Arraia, eskatu zidaten mesedez marmitakoa egoteko abarraia irekitenan 10 minutu gutxienez. Eta da ere, mesfidati egon ziren. Egia da, ikusi behar da, ez da, urgosoko arraia jate zituzten, baina oso eginda, izate ez duten egosten ero frigitzen, minutuak eta minutuak, eta guke marmitako egiten dugunean, patate egin da honean, botatzen dugu egaluzia, eta itzali egiten dugu, eta hor bertan egiten da beruarekin. Ez zutela, horrela ez zutela jango. Hori ez zutela jango. Eta zan, jarriko dut irakiten, 5 minutu eta nikoa. Ez, gehiago. Ni hola, eskua eta botatzen itxuen burura eta mesedez, ez eta 10 minutu egosten egon da gero, bat animatu zan probatzen, ez da txarto, ez da. Ona, eta dena jan zuten, errepikatu zuten, gustatu zitzaien pila bat, eta ni tripa jatzen, galuz hori zeholako lehorra. Azkenean, oitxura kontua da. Kulturala, azkenean, askori erokeri iruditzen zaie guk hemen angula jatea, ez? Bere indako dira somorroa jatea, eta guk ikusten dugu askotan, Amazon asko olako dokumental bat, eta ikusten dugu zuaiz bat mosten dutela, eta handik atatzen dutela olako arro lodi bat, eta jaten dute, eta bere indako da munduko gauza gozoena ero oberena, eta guk berdina esaten dugu, baina, ai ama, nola jana dute, eta guk angula jaten ditugu. Eta jaten ditugu txangurruak, armi arma badala. Azkenean die, karramarruak esaten dago ez dire, itxaso... Eta gulia, dukate gaina, itxasoko armi armak. Egia da, txangurruak hileak dauzka, hiletxo pilo bat, hola. Oindala gutxi egon ginen Donostiko akuariumien, ze nire hilobaki gure zauenan bisitan joetia, eta joen ginen da, han ikusten karramarruak eta holan, eta esaten zauen, zerako satarra dien, azkenean egisa da. Umiek beti egisa esaten dago eta ez die bat ere politxak, ez dakit nik zein izan zen historiako lelena, hori ikusi zauen itxasuan da, jarin zenak. Gozia aukiko zauen, hori ziur. Gozia aukiko zauen, justo orduan pasau zen, bere kobasuloko itxusiena eta guapo zegoela iruditu zitzaion, atzo esan genduena, gozia dukanean batek. Eta hortik itxasora joan zen, elduzien olako batek hankan da, hartu zuen da esan zuen. Venga. Ez da utxarto. Bueno, errestara bueltatzen bagara, hau da koko esnea, hartu dugu hemen, kasola honetan, orduan joango gara gutxinaka, lurruntzen joango da esnia, eta geratuko da, kokuan aragisa. Azkenean, koko esnia hemen ingauen bebai, indala 10 egun edo, eta zan koko esnia, kokuan aragisa, ura birrinduta. Orduan, hori da, orduan, hau lurruntzen joaten danien, geratuko da, kokuan aragisa, eta gero kokuan aragisa karamelizatua. Zaure bere azukre naturala dauka. Hori dauka. Orduan, 20 minutuz edo joango gara, honei bueltak ematen, hau inarte, eta hau askoz be gorritxuta egongo da, beraz, segitxuen gauz eta jarraitxuko kosinatzen. Venga, Patri, eman Patri. Txak. Hau igual Rafa Nadalen besua edo atalaten jate mendik. Ez, eskerra da. Patri. Bueno, ikusten duzue zelan banatzen dan, eta hau Kolombian titote deitzen dutzie, aber kamaran ikusi daiken. Eta hau bakarrik koko esnia da. Zataratzen da, hemen bere koipia eta bere aragisa, eta bai. Hau da bierdo guna. Hori erabiliko den koko koipea eta erabiltzen dugula hemen hori izango zen banatu iten dela, ez? Beste prozedura holan sofistikau baten, baina bai, olako baten izeten da. Orduan,
hau jongara mugitzen, eta honei gehitxuko tzagu. Gurina, Vale. gero, azukrea panelanik aukeratu dut, baina, holan, apurtxo bat gatza izango basan moruan, baina gatza biharrian, Hombre, kontutan izan da, makaia okin doala. Bai. Orduan, arrazuzune bat ez dugu nahi. Ez dugu gura Keniako esperientzia errepikatzea. Orduan, nik bebai zukatzo erabili zinun, basmati arroza erabiliko dut. Vale. Osea, eskenian nahi dugu zehose aromatikoa, ez? Ze honek dauka kokua, dauka panela, dauka gurina, eta nahi duguna da, arroz berezi bat, oran luzia, lehorra, eta horregatik, hemen gehitxuko zau. Zu joan mugitzen. Hau kontrola dut dauka. Beraz, hemen daukau, gure basmati arroza, gehitxu ingot zau, eta hau, minutu pare baten. Holan, bueltak eman gotzau danana hasteko, eta gero egosiko, baina ura biharrian, koko esniak bebai. Koko esne asko daukau hemendik. Hone zaporia, nahi eta nahi, kokoana sakone izango. Bai, aukiko da, ikusiko zu. Beraz, joan bigara mugitzen, ze hemengo karamelua lehen, berba indogun hau titote deitzen dana Kolombian, hemen geratzen da itxatxita, ez? Orduan, eman bizu bueltak egurrezko koiara batekin, askatzeko dana, eta momentu oro. Gero arroza itxen danean, baina ez. Vale. Hor, izango zen, haragi erregozio bat iten dugunean, esaten danean hor zeiatu horre zubizian jartzen dugunean, karamelatu iten da, pegatuta itxatzita geratzen da pikora, hori gero, barazkia botatzen dizkigunean, ardoa botatzen digunean, askatu inbar da, igurtzen, eta hor dago sustantzi guztia. Eta gure honek, kokoan sustantzia hor geratu da itxatzita. Orduan, gehitxuko zau, nik hemen daukat. Kokua? Bai. Hau ze geratuko da, gero, lehorra, koko arroze lehorra geratzen da, ero krematxu geratzen da? Lehorra geratzen da, ikusiko zu. Vale. Ez da holan arroz saldatzu bat izango. Ez. Eta ointxe, ura. Ura purtxo bat. Gatza, eta hor utziko zau. Kosinatzen, 20 minutuz edo. Ontxia, gure arrainak ingoiaz. Oso. Orduan, hau txelba arrainan biharrian esan dugu, erabili bidogula bakaiaua. Eta zu, bakizu segatxidan bakaiaua hain ospetsua Bilbon? Ni bai. Entzun dozu teorixa? Zuk irakurrezu Jose Luis Iturrietaren liburua Bakalau de Bilbao? Ez dut irakurri, pasabin bikostazu. Pasabin bikostazu olanko pixaren bat, edo ez dakit liburu originala daukozun, oparitzeko. Originala dauko. Ego, ointxe kamara daukozu aurrean berez ezin dozu ezetzen. Ez. Mutil. Niri holako provokaziorik ez ezaren, padre. Bueno, bai, hemen bakaia bataz, azkenean, esan dizu, txorienen hainbat eta hainbat errezeta ditugu, eta tartean mordo bat noski, Euskal Herrian gaudenez, makaia barenak, ez? Eta, ez dakizu nontzako, Patrek, kontatu, zehati da famatua bakaia bat. Nik entzunda daukan teoria, ez dakit egisa izango dan, daukau hemen zigor zuzentzeko. Beraz, 1800 urtean, mende horretan, egon zan gurtu bai izeneko familia bat Bilbon. Eta horrekin ziren oso ospetsuak eta diru asko irabazi zauen bakaiaua saltzen. Orduan, aprobetxau zauen, Bilbo setiatu inzabiela gerra karlistekin eta eskatu zauen, ez dakit Noruegara edo Finlandiara, 100 edo 120 bakaiau. Erdera zala, 100 o 120. Eta orduan, nahaztu zauen, hori 0 batekin, eta heldu ziren 1.120.000 bakaiau Bilbora, eta zauen elikagai falta eta gerra karlistan zalata, eta diru asko irabazi zauen bera tipo horrek. Eta orduan horregatik esaten da, dala hain ospetsua bakaiaua Bilbon. Ez dakit egisi izango dan zuk. Izan zan, setioa gero etorri zan, iritsi zan, lehenko eta behin, jasotuten, iparraldean Norvegian jasozutenak eskari ezazuten. Hauek erotu dira. Hauek ez daude ondo, baina bidali zuten makaiau guztia. Hemen ikusi zutenean, zema makaiau ezazuten, ai, amata, zein bardu honekin. Ero zorionez, setio bat uste dut ez dela izango zer posgarria inontzako, setio, Bilboko setio egon zan, eta makaia honi esker, herria iraudu zuen setioa, hori bai, makaia hua jaten. Eta horregatzi dauzkagu, hainbeste bakaia errezeta, gure sukal-laritzan, ez? Hemen, gehitxu bihotzau, jengibria, sati txikitxotan jarri dut, eta hau gehituko zau. Hau, eta danon sorpresarako,
koko esne gehiago. Iepa! Bueno, hor dago beste kontu bat, esaten dela, makaiaua, hau da patre. Makaiaua mosten duena. Erdera esan, la que corta el bacala. Bakizu nundi datorren hori? Ez, lehen garai batean... Ez dakit nundi datorren, baina ados gauz, ni etxian, nazela bakaiaua mosten dagoena, da programa honetan, bai. Ez, lehen... A ver se sabizen atatzen, Lehen, familiko arduraduna ero, makaiaua azkenian, bueno, vigilia ero ezin zanean janaragia, makaiauak garrantzia handia hartu zuen, eta makaiaua edonok ezin zuen maniatu, ez? Eta hor, etxeko arduraduna, ero lantegi batean kapataz ero zen, makaiaua mosten zuena. Eta orduan, hortik gehi dator, hau da, hemengo familiko, erotokiko, pertsona garrantzitsua eta makaioa mosten zuena, hortik dator. Eta ero, makaioakin hainbat eta hainbat historia, hainbat eta hainbat errezeta euskate moduan, lehen Portugala aipatu du, eta bertan, artistak dira makaioa prestatzen, dauzkate makaio errezetak eundaka eta eundaka, gu pareko gabiltza gurekin, eta gu museo bat ere, badukate makaiauan museoa lehengunean ketxupan eta aipatu genduen, kalimotxoan aipatu dugu, badago bat, makaiauari espreski. Patatak frejitxuana bai, komenta ginen. Eska, inbeste museo, igual txoriene onduan hemen, zabaldu dugu museoren bat, zerena zabalduzko zinunzuk hemen, txorienen. Txorienen? Bai. Telebistarena, ondoan, hemen daukagu, Miramon. Elikagai holan, tofuanan ikuste dut. Ez hori hasien izan behar, zan gukolakorik ez, Patri, mesedez. Gukolakorik ez. Zagarrana edo. Bueno, makaiauan inguruan, bitxikeri moduan, makaiaua, hemen normalean gezatua jaten dugu, hau iparraldeko erregea deitzen zaio makaiau hau, eta azkenean ekartzen dute, hango itxaso hotzetatik eta ekartzen zalako, eta horre, normalean iparraldeko herrietan ite zuten lehortu, lehortu ite zuten, hango aizeotzakin deguzkiarekin harrapatzen zutenean, da urte guztirako, eta Euskaldunok eman gendun orko gure ikutua izan zen gazitzearena, ez? Makaiau gazituak gehiago irauten zuen, eta bai gazitzearekin berez makaiauak euneko bikoko ipea dauka, baina gazitzen dugunean, igo egiten zaio kantidade hori, eta arrai urdin bilakatzen da, ez? Eta, zer errezeta, pila bat, eta gordinean, gezatu eta, gazitu gabe, makaiauak joku pila bat ematen du, eta... Bai. Janin behar dela, urte guztian zehar gaina. Janin behar da, eta errezta honekin bebai, zuk haupatu dituzu, euskagu errezta pile bat pilpilian, bizkaitar saltxan, daukagu klub ranero deitzen da nolan errezeta oso gozo bat, tortilla, eta errezeta hau, kokuakin, koko saltxakin, eta koko arrozakin, eta segitxuan etorriko gara, ze arrozak bia ditzu beste 15 minutu edo. Zein da oso gozoa, Patre? Zein? Arrautza apurtua bakaiauekin. Bebai. Puntazo. Ontxe bakaiaua jarri bideu, eta, nik Kolombian edo ikastaro horretan, inauenian, eurak frijitxu itzen zabien, eta gero saltxa gainetiko. Eta baina nik aukeratu jotena da, bakaiaua zuzenien saltxan itxiaz, azkenean, askoz be harinaua geratuko da, eta nik uste dut, azkenean zaporiakin nahaztuko, kozinatzen da bien bitartean, beraz goxuaua bebai. Seguro ez? Hobetu ingo. Saiatu behintzat. Saiatu inbar gara, ero bestela, moldatzen gure gustora jartzen. Lehen Afrikatan zegoen gara itzegiten, eta hor badago abokatu ganbiar bat emakume bat, Musu Bakoto, deitzen dana, Saubo, eta, emakume honek, emakumeen aldeko borroka gogorra dauka Afrikan, hemen eskadu da oraindik gauza asko dauzkadu borrokatzeko, baina pentsaan, honek Afrikako 200 milioi emakume bezala, kendu izizkioten jaio berritan bere genitalak, emakume genitalak, mutilazioa intzioten, eta gero eskontarazi zuten gaztetan, eta lortu zuen azkenean abokatu titulu ateratzea, eta nari da borrokatzen emakumeak eskola izateko, gero mutilazioa eta ekiditeko, ze gaur egun oraindik hemen, bikotea irakasle da, eta olako kasuak hemen ere ikusten dira, bera badauzka jatorri afrikarrako ikasleak, neskaskoak, eta, aste santuan da kanpora juten dienean, etortzen dire moduan, eta hor, borroka handia dago, horrekin bukatzen. Azkenean, indarkeria hori ekiditzeko, eta azkenean, gure eskubidien dako borrokatzen ez. Nik, niri
Afrikan da egon izan azenean, adibidez Egipton joan zen urtean, beti herrialdietan gozatzen sukaldaritza ikastero itxia, eta gero bertako libururen bat edo irakurtzia. Eta joan zen urtean Egipton irakurri nauen liburu bat oso interesgarrixa horren buruz, edo horri buruz berbaitzen zauena, eta handauz aktivista pila bat, ez? Nik irakurri nauen liburu bat, deitzen zala El Imen y el Hijab, zan egiptiar Mona Ezaguaina, uste dut holan pronunziatzen dela, Ezaguai, eta zan liburu bat oso interesgarrixa, bertan kontatzen zitxun bebai, anekdota asko, da bera kasetarixa da, eta neska hau abokatua dan da bere lanetik laguntzen dauen moruan, neska honek kasetaritza mundutik laguntzen dau, eta azkenean oso biharrezkoa dan lan bat itxen dau, eta hori. Bai, ezberdu, etortzea, azkenean, Euskal Herrian, ero hemen gu gaur egun herrialde modernoetan, eta eskara urte asko atzera jun behar, emakumea lehen ezin zuten boskatu, etxean geratu behar ziren lanean, eta hor, borroka asko behar izan da, eskubide batzuk lortzeko, eta beste herrialde batzuk teorian lehen mundukoak gauza batzutan atzera egiten ari dira moduan, saiatu behar gara beti danok aurrera egiten, denok batera, eta hemen hau ez da bakarrik emakumeen borroka ero, baizik eta gizarte guztiarena, eta hor, etxetik, dagoen tokitik, gizonak ere, horre omar dugu, hortan lanean eta borrokan, ez? Beitu zigor, honei eman dotzatena da, bueltia, segondie alde batetik, 3 minutu, eta ontxe beste 2 minutu beste aldetik. Bai, puntua gebeai, bakoitzana, bada. Eta hemen gero eta usai eta janari eta osagai konpidatu gehiago dauzkagu. Bai. Jateko prest? Jateko prest? Ez dakik, galdetzen dut. Igual ikusi dozulako, edo esaten dozu. Ez dakik, itxura, holan dauke, Bai, jateko prest dau, ze arroza eina dau, azkenean ez da hain lehor geratzen, holan krematxua geratuko da, hau da nahi dugun puntua, guk hasieratik nahi dugun puntua. Eta gero hemen daukau, arraina, egin dugula, hori tipula, tomatia, berakatza, jengibria, koko esnea, eta bakaiaua. Hemen lehen irakurri otolan karteltxo bat, zaukan gure taldeko Alex famatuak, zaukan Macaulay Culkin, biharrian, ze zaukan jarritza? Macaulay Culkin. Macaulay Culkin, aktorea. Zu Macaulay Culkinen pelikula ezagutu zuen? Bai. Bakarrik etxean. Bakarrik etxean, hori. Ja, Macaulay Culkin ez da lengua, ikusi nuen legunen argazkia berea, eta ja, ez da mutiko koskorrura. Horrek makaiaua egoera txarrian jan, eta Bai, kalte inzion, zerbait, makaiaua emate kalte inzion gixako. Hori da, makaiuan ruta, igual. Bai, hori zuk entzute okiko, zuk herri zure sasoian esan, makaiuan ruta. Bai, baina hemen gure etxeko san saioan baia semanitan ikusitu. Bueno, bai, aipatu, horrek ustetzen. Eta horra asko aipatzen zen. Horrek ustetzen. Orduan, atarako platertxo bat, bai, eta enplatatuko. Hau, Patri, bigarren moduan zerbitzatzen zen, lehenko platera, nola eskaintzen zuen? Hau, jartzen zen, bai, eske han, niri pentsau jaten, menua, beti lehen da bizi joaten zen, krema bat edo sopa bat, eta gero plater nagusia izaten zen, holan plater kombinatu bat bezala. Oso ezberdinak, ez? Hori da izaten zen, entxalada, arroza eta aragisa, eta gero honek banana frigituak. Orduan, izaten zen plater bat osua, bai. Eta postre aldetik eta holan, zelakoa dago sukaldaritza? Postre aldian badauz, holan, kokuakin eta kanelakin eta azukriekin itxen dien errezeta asko. Ingot igual txorienerako horako postreren bat, baina asko gustatzen gaki gozua eta kokua erabiltzia. Oso, no? Bueno, a ber, hasi hau jartzen eta gut desiatzen daztatzeko eta zuek animatu. Animatu. Horrelako errezeta bat, eta baldin baukazue batean batero, onzaretela oporretan ez dakin onda, probatu genduen hau, eskatu eta gu saiatuko gara iten errezeta hori. Txorien abildu eitb.eus, idatzi mesedez, Australian egon gara eta jan dugu ez da zer, zerbait berezia. Gaur egun osagaiak lortzea edozin osagai erresa da. Txorienen prestatu izan dugu, kangurua prestatu dugu, kokorriloa prestatu izan ditugu, nik uste dut toki guztietako haragiak eta arraiak eta prestatu aldeiela, eta lortu aldea da. Orduan jarri dugu arroza oinarri bezala, eta ointxe jarri dugu, bakaia aukeratuko potolotxuena, hau. Da hau jarriko gainetik, ontxe koiaratxo batekin. Kenduko zutez, hemen iskio baten. Kendu da zu bai, eta koiaratxo batekin jarriko saltsa gainetik. Baina hau ez da hemen bukatzen, ze gauza geixau daukau gainetik. Jarriko zau bai, platanua,
banana frijitua, han patakoiak deitzen die. Gero, ikasiko itxugu itxen, ze ez da gauza xamurra. Beitu, jarrikotzau, zenba jarrikotzau. Han, Patre, ogia guk hemen ezautzen duen ogia beti baskariak izegiana, hemendik kanpora ogia jendeak ez du erabiltzen baskaltzeko ero afaltzeko garaian ogia. Ogia jaten da, erabiltzen dute? Ogia jaten da, igual, olako leku internazionaletan eta eukitza dituzte ogitartekuak, eta baina berezan, hidrato bezala edo karbohidrato bezala jaten da arroza. Eta hemen jendeak galde du, eta bultza zerekin egiten diote bultza. Honekin? Honekin edo eskuakin, edo, bueno, badauz hainbat modu. Beraz, hau, holan jango, eta gero tipulina gainetik. Hau, nire gauza da, ze hau ean etzabien jarten. Baina, bueno, makai haua jarri dugu, hemen indogu lan gure bersino pertsonala, jarri dugu makai haua txel barrainan biharrian, bueno, inditzugu lan aldaketa batzuk, beraz haue bai, gure aldaketa izango da. Itxaskiak eta asko ikusten ziren? Bogabantiak, langosta, olako gauzak eta itxasoa? Hombre, dirua baldin baduko zutan, ikusi zeike. Leku danetan bezala. Baina merkeago izaten dira hemen baino, normalean, langosta da, bai. Merkeagoak bai, baina azkenean han jendeak egunero jaten zauena, izaten ziren arrainak arruntak. Zaten ziren pargua edo olako arrainak pieza txikixak frijituak, baina etzan beste itxaskirik ikusten. Igual jatetxe dotorietan eta bai. Hemen baino askoz merki hau bazan, baina gero hango poltsikorako egun berezi baterako janbiezan. Orduan, bai, azkenean hemen moruan. Baituzelako kolore politxa, usaia eta txura erra benetan. Bai, probauko. Eta berezia, azkenean, kontutan izan, arroza iteko garaian, azukre pixka bota diola, orduan, gazi gozoa hemen, nahi eta nahi ez, hori harrapatuko dugu, ez? Bai. Orduan, hau da, gure makai haua, koko arrozakin eta koko saltxakin. Bueno. Bota, eman. Hasiko nazni. Aberdan, Keniako arroz esnia da piztua morukua edo apurtxo bat onaua. Gonbidatu beharko gen itxuskeango batzuk esaten oin, ero joan berriro, eta oraindik errezeta hori mantentzen duten, edo... Zeran, Patri, antzekoa da? Ez da nik indotelako, baina, ostras, gozue dau. Gozue dau, baina ez da gozue. Ez da gozoa, ez da dultze. Nahi dut esan, oso gozua dau, zaporetik, baina ez, nolan azukrean puntu bat. Ez da gozoe gisa. Ez. Baina gaina makaiabak eskartzen du. Zto ikusi. Klasiko bat. Zein ez da zikintzen nolan jaten. Amantala, garbi badau? Txarto. Eta aurreratu dizuegu moduan, hemen atorni, erzeta motz, errez, eta luze hitz egin beharko dugu, orain, Patrize, honek bai ez daukala, ezer. Zer ingo dugun? Limoizko krispetak. Krispetak, zinera juten ganean jaten ditugunak. Oiek, baina limoizkoak. Nola egingo dugun? Baingo ditu krispeta normal batzuk. Lapikoan ekilore olioa jarriko du berotzen, beroa dagoenean. Krispetak bertara bota, tapa jarri, eta azten irenen leherketak, jetxingo dugu pixkatzua, leherketak gelditu arte, ez dauka beste misterio handirik. Gero karamelu bat ingo dugu. Karamelu lehor bat, horretarako azukrea jarriko dugu lapiko batean, likido gabe, eta karamelatzen denean, iluntzen denean zutatik atera, limoizukua botako diogu, eta karamelua listo. Karamelu hori botako diogu krispetei gainetik, limoi azal birrindu pixka bat, eta gozatzera, zinean, antzerkian, erosuen, nahi duzuen, ekitalditan. Edo, txorien ikusten duzuen bitartean, telebista ikusten, holan, krispeta batzuk jaten. Bai, eta mesedez, krispetak aldala, mesedez. Etxean, ze badao jendea ohitura daukala zinema, etxean pelikulak ikusten duen garaian, krispeta jateko. Alba duzue, egintzazu haue, paketekoa, badakit oso komodoa direla, mikroin labean egiten direnak eta. Baina, hauek dira, errezagoa, mikroin labekoa bezala, bakarrik kasula zikenduko duzue, baina hori bakarri baldin bada, eta osasuntxoa dira, besteak baino. Zate dizuet, Eta hemen, koipea zuek erabiliko duzue, gatza zuek botako duzue, hauek krispeta saltzea dituzte ekologikoak baita, harto aleak. Orduan, nik aukeran etxean ingo nuket. Hone bai ez daukala inungo misterioik.
jarri, eta gero gumeak ikusten dute, pam, ikusten dute. Eta gainera, bai, divertigarrixa da. Bai. Eta gainera jarri zeike, gauri ingo dugun bezala. Jolastu edozer botaldi duzu. Espeziekin eta edozer gauzakin aldozu jarri, ez? Askota egoten die, zinera joaten zarenean. Gurinakin. Bai, gurinakin, eskatu gustatzen zurik. Ni tradizionala, eta niri gatzakin gustatzen gat, berez erronka bat daukozu, gustatzen jaten eri limoiakin, ze ez jatenak bat gustatzen die, gozuak dienak. Honek ikutu gozo bat izango du. Karamelu egingo du. Karamelu bat egiten dugunean, bakizu ja gozotasuna kendu egiten diula eta pixkat mikastasun aldera botatzen duela. Gozo puntu bat izango du, baina ez dira izango zinemetan saltzen dituzten horietakoak. Hala ere, gure zuzendari honak esentzuteko zinean jaten dituzela krispetak. Ez da aldekoa. Ez da aldekoa? Ez. Bada, hori bada jende bat... Ni bakit... Aldekoa dina eta ez datzuk ez dienak oso aldekoa. Ni, enaz aldekoa, ez da pelotia itiagatik gure zuzendari zai, ez? Baina, egisa da, nire mutiak beti hartze ditxula krispetak zinean. Eta etortzen da holan karteltxo bat palomitetan, eta jarten dau. Badau, 180 palomitak jate ditxu zinera doianean. Eta 110 ondokoi lapurtze ditxu. Berez, dano jate ditxu, ez azken finean. Igual zu bakarri basoiak ez ditxuzu jaten, baina ondoko baldin baduzke, azten zara lapurtzen eta hori da postria moruan jate txietan eta postria gurozu? Ez da gura, baina gero lapurtzera. Bai, esautzen du lagun bat antzera ditzen. Bai. Bueno, nik ulertzen du jendeari molestatu aldiotela, eta egia da zineman ero pelikulan zehar isilune bat dagoenean gelditu iten hasi da diola. Eta itxoiten dut, hitz egiten hasi arte, eta zarata egon arte jateko, eta gero bai, horren beste, horrek, ze badaude beste gauzatzuk, paketea, patatanak eta hori, paketea bera bagere, patata jaten, eta hori egia gehizko da. Nik uste krispeta beraiek zahat askorik ez dutela egiten, eta nik hori behin baino egiten gure gidoilari moduan izan gendun Mirari, eta Mirari zeukan motz, luze edo motz, zeukan antzeslana zeukaten, idoia torre garaikin batera juten ziren, eta nik esaten eta Mirari zuenera jentea ze juten da, krispetak inda da, ez. Gurera, etortzen dira, barren naturalitera. Ikustera eta antzerkixaz disfrutatzera dela bierdana. Luze eta motz, azkenean, errezeta hau moruan, ez? Errezeta, denbora luze egon bigara berbetzen, baina errezeta motza da. Bai, eta ez dauka inungo, hemen gaude biok hitz egiten, luzatzen asuntua, smile beti, herri partzu, eta ora ingo duguna, ekilore oliba, erabile mesedez ekilore oliba. Oliba olioarekin benetan nik egin du froga eta kasu honetan oliba olioarekin fuerte geratzen dira. Benetan zaporea hartzen dute potente. Gure gidoilari egon zan Mirarik, bere luze eta motz saio honetan, itxen dau umore gazi gozua, ez? Errez dau gazi gozua da, eta eurek hain oso modan dauen umore ironiko hau erabiltzen daue, gai asko iburuz berba itxeko. Emakumen kontuak, gehienak, eta ala ere berak esatezuen moduan. Gizonezkoak ere jun, batzutan igual esatezuen, mutiak etortzen diren, igual zerbaitekin ez dute ulertzen ondo, ez dira ondo, zeratik izango da, eta ondoko neska guztiak lurretik, eta saltzen diete, baina ez da holan izan behar. Baina ez da izan bier gizona, zuk aldo zuentzun humoria, ginekologuai buruz da, Tinder prosa buruz da, aldo zuentzun edozein motatako humoria gizona edo makumi izan da, beraz, berdin da, ze izaten zaren, eta joen luz eta motz ikustera, hemen utziko zuegu errotulo bat, euren Instagrametan eta jartzen daudelako antzerkixen datak. Ez dakit nik joango naskotiatzen, ze gure gidoilari Julenek nire komendatu indozta saio hau, eta nik ikustiak gurot, beraz, ez dakit getxora edo arrastera urbilduko dien, baina ikusikot hemen jarrikotzu egun. Bi dauzkate gainera, luz eta motz eta ero berriakin hasi zien, bi dauzkate. Zuk ikusitxa daukazu? Nik bizarra luz eta motz ikusitxa daukat, eta, parrik jendaz. Benetan parrik oso naturala, die bi artista, eta, monologuak, beraien historiak eta kontatuta, beraien era noski, eta, parritxeko, eta bizitza honetan parrein behar dala. Honek, lehertu egiten di eta parra egiten dugu. Horrelako tapadun ontzi bat ondo goten da ikusteko, noiz gelditzen den, zaratarekin bakarrik nabarituko dugu gelditu, bukatuta egin da daudela gehienak, nik gustatzen zaitu lan pixka mugitzea, eta hau bada, krispetak badaia gauza bat,
kanpina aipatzen duguna, beti eramaten dudana, eta nik anekdota kontatzen dut hemen batzutan, Nepalen izan ginenean. Nepalen izan ginen gu, lasterketa batean, astebete zalan Himalaian zehar, eta han bertako sukaldariak beti, lasterketan geneuzkanak, beti egunero lehenengo atatzen zigutena zen krispeta batzuk. Bai. Bai, pikoteorako, azkenean hidratoa dauzkate, bai. Erresa dira eramaten, goxua dira, eta hau zen pikoteoa, betiko pikoteoa. Lehenengo atatzen ziguten hau pikoteo moduan, eta egia zen, puntazo bat zen, lehenengo atatzen ziguten, da, ja, baskaria eta afaria hasi baino deno, beti krispetak eta. Madrilen eta egoten die, koktel, taberna batzutan eta jatetxe batzutan, ataratzen zuela garagardua, edo koktelen bat, eta gero krispeta bol bat. Bueno, gaziko zua aipatu duen ondan, krispetak nahi eta nahi ez, gatza eraman behar dut, Bai. Batzuk badauz, holan, egon ginen, berbaitzen oindala egun batzuk, nola tortilla batzuk ikusaten dakon tipulakin edo tipula barik, ez? Debate hori, existitzen dela. Eta beste batzu dauz, palomita gozuak edo palomita gasixak. Ni gasixen anaz, tradizional anaz. Bestik ez dira. Horrek ez dik respetak. Ikusitzut. Hone dia benetako. Enbedixan ondoztazu. Hone dia benetako. Bueno, hau listo daukagu. Hau hemen mantenduko eta epela dago, ez? Hoi, ningo duguna da. Zua jarriko dugu, beste bat, eta hemen esan dakoa, karamelu bat ingo dugu. Karamelu lehorra. Karamelu lehorra zen nahi du esan? Ez digula botako hemen limoizuku pixka bat, ez ur pixka bat, ez ezer. Azukrea bertan bota, eta egia da kasu honetan, guri, ero niri bintzat panela azukrea eta gustatzen zait erabiltzea, baina karamelu egiteko niretzako ez da berdin geratzen. Ez dakit zegatik. Baina karamelua zuriarekin hobeto geratzen da. Orduan ni normalean karamelua betiten dut azukre zuriarekin. Eta hemen ikusiko zuen pixkanaka, urtzen jungo dira, hemen ez dakit Aitorre sartu alduen, hemengo iskinakoak seguruenik ikusiko du, baina hau karamelatzen hasiko da bera bakarri. Eta gero, nahi eta nahi ez, inbarko duguna da, zutatik atara likidoa bota baino lehenago. Karamelu saltza bat egitea nahi baduzue, oso goxua dana. Egiten dana da, karamelo bat, holan utza, eta gero horri ja, urtu danean, kanporatara esne gaina eta gurina. Bomba bada. Bai, hori tofi antzerako karamelua, ez? Bai, eta hemen dauzkadana da, hori, gutxi gora era, 30 gramo limoizuku. Ja, neurtuta atara ditu danak, neurri honetako, 1 gramo azukre dauzkat hemen. Eta hemen ja pixkanaka urtzen egon dira. Esan dako, atarako dugu, bota, karamelo likido holan gainetik botako dugu pixkat, eta ero limoia holan pixkat. Ras. Eta, bueno, zerbait ezberdina, eta goxuera berian, eta probatzeko animatzen zaitu duzte dana etxean, txarrateatzen bada, zenbat hemen hone balio ditu, 15 zentimo, 20 zentimo, ez da izan aztatuko nerrezeta honetan. Baina ziur ondo atarako jatzula, eta bestela zalantzarik izaten badozu idatzi txorienea bildua eitb.eusera, eta hor egongo gara gu, zuei erantzuteko prest. Beraz, errezta hau da, gazi gozua, ez da, bizitza bezala. Azkenean, baitxu momentu xamur batzuk, beste batzuk, errezagoak, beste batzuk saiagoak, ez dakizu, eta, krispeta honein moruen, da, bizitzan bezala. Orduan, nahi dugu programa goian bukatu, ez? Nahi dugu programa pozik bukatu, smile, eta beraz, hitz egin bidugu, igual gauza gozuen inguruan, ez? Bizitzako gauza zaien buruz, nik ez dugu itxia berba gaur aste arte baten. Beraz, zein da zure bizitzako momenturik gozuena? Zein zena? Hain badauz, pilo badauz. Lau seme alaba daukozu, Umea jaio zienen, txorienen lanien hasi nizenean, ni goratzenaz, deitu, hemen lana hileko esan ziatenean, oporretan junginenean, alesegaz, hemen parrega botatzen ditugunean, soldatako horatzen duzun bakoitzean hile bukaeran, hori ere, posgarria esaten da holan, mensajea da, biritxea nire egiten da holan, kling, dirua utxilepeko batean sartzen. Kling, esaten zu, jepa! Holan, irriparriak honen jotzuta. Halako, gauza simpleak. Txorienekin erlazionatutako momentu guztixak die gozuak, ez da? Taldekideak, errezetak... Errezetak idaztia eta... lana batzutan, ematen... A ber, Patrik, esan duguna, txorienen 2000 eta piko programa da mazkio. Bai.
zenbat errezeta dien. Gero, ataratzea errezeta berriak, zehazten za batzuetan pentsatzen zerbait eta, holako zerbait egin nuen duela 4 urte eta, holako zerbait egin nuen duela 8 urte eta. Baina hori da, inspirazioa bilatzia be lana da. Bidaiatzen zauzen bakoitzean, lanian zabiz. Pasiatzen zabizen bakoitzean, lanian zabiz. Eta jatetxe bat bizitatzen zabizenean, lanian zabiz. Autonomoa gara. Eta kontu alaien artean, gure karamelua egin zaigu, eta orain kontuz. Ze honen erredurak benetan txarra direla, Bueno, orduan, igual... Ez, lasta, joengo nas punta batera. Listo. Hau, egina dago. Bai. Eta orain, ingo diguna da. Gure... Ui. Karamelu. Limoi. Zaina honez, limoi, benetan limoi zaporia daukala, Bai, bai. Holan. Probatzeko desiatzen nau. Baina ointxe esan doztazu. Itxaro. Hartuko dugu. Oaindik ez da bukatu eta. Itu ingo duguna da. Hau, kenduko dut hemen. Eta ointxe, limoian azalan birrindula jarriko zu. Hori da. Atarako ditu batzuk. Hemen ikusteko ze kolore eta ze zitxura hartu duten hauek. Bai. Eta ea, zure iritzia, holan, bakarrik hasia gustatzen zaizkizuna. Usaiagatik bakarria aldatu dut iritziz. Aldatzen da. Eta oin, bueno, egia da, limoiak eta laranjan eta salak erabili behar ditugu, ondo garbituta, albada ekologikoa, noski. Eta hauek ematen dioten ikutua denari, izugarria da. Eta bi errezeta, tropikal da berezirekin. Bai. Gure gaurko saioa bukatu da. Hemen dauzkazue gure limoi krispetak. Orain, Patrizia, mesedez. Ointxe geratuko gara ETV bat ikusten, palomita jate dugun bitartian. Betxu. Magia. Eta limoian benetan, bizi deratzen dira. Bai. Garzia dago, gozoa dago. Eta iritziz aldatu dut. Ontsa igual gozoak nahi xabit. Lagunok, honekin bukatu du. Arratzalde hona pasatu. Gero arte.